aste honetan hiru herri galdeketa desberdin egiten ari gara Gipuzkoan. Hirurak EH Bilduren udal gobernuak edota Foru Aldundiak antolatuak. Batetik, Diputazioak Itziarren herri galdeketa antolatu du. Debako udalbatzak auzo udala eratzeko hartu duen erabakia berresteko aukera emanez Itziartarrei. Lazkaon berriz, bigarrena, asteazkenetik larun batera, boto ematen ari dira, 8 proposamenen artean aukera bat egiteko eta udalak ideia bozkatuen hori garatzeko konpromisoa du. Eta hirugarrenik, Mutrikun, aipatu bezala, aste osoan zehar, 2 hondakinen bilketa sistemen artean erabakitzeko herri galdeketa dago. Eta hiru hoiek gutxi balira, orain dela egun batzuk Gipuzkoako Diputazioak, Zestoako Osinbeltz arrobian, bizigabetutako hondakinen biltegiaren inguruan herri galdeketa egingo zuela iragarri zuen. Eta hau izango da, Euskal Herrian azpiegitura haundi baten inguruan, erakunde publiko batek egingo duen herri galdeketa lotesle garrantzitsuena. Ez dago horren aurrekaririk. EH Bilduk hasieratik adierazi zuen, ikusle gazteak ere baditugu. EH Bilduk eskertzen da gazteen txaloa ere. EH Bilduk hasieratik adierazi zuen herritarren partaidetza bere ekimen politikoaren erdigunean jarriko zuela eta gure hitza betetzen ari gara. EH Bildurentzat partaidetza apustu estrategiko bada eta norabide horretan aurrera pausoak ematen ari gara. Horrela, parte hartze politiketan Gipuzkoa aintzindari bihurtzen ari da. Beste gauza askotan bezala. Decía que esta semana se están celebrando 3 consultas populares en Gipuzkoa. En Itziar, la Diputación ha convocado una consulta para ver si se ratifica la creación de una entidad local menor. En Lazkao, por su parte, deciden entre 8 proyectos cuál es la mejor para acceder a Lazkaomendi. Y en Mutriku llevan toda la semana eligiendo cuál es el modelo de recogida selectiva que van a implantar para reciclar más y mejor. Y a todas estas habría que sumar la histórica consulta de Zestoa, ya que será la primera sobre una gran infraestructura. EH Bildu ya anunció que la participación ciudadana era una piedra fundamental en nuestro estilo de hacer política. Y paso a paso estamos consiguiendo que Gipuzkoa se convierta en referente de la participación ciudadana. 2011an, herrialdeko erakunde gehienak kudeatzera iritsi ginenean, zinetenean, politika publikoetan herritarren partaidetza anekdotikoa zen Gipuzkoan. EH Bildu berriz, hasieratik, herritarren parte hartzea ildo estrategiko bezala hartu zuen. Eta legealdi osoan zehar, pausuz pausu, ekimenak proposatu eta gauzatu ditugu norabide horretan. Adibidez, gogoratu dezagun, Igeldoko herritarrei udalerri izateko nahiaren inguruan galdetu genien. Horrez gainera, ugari eta askotarikoak izan dira gure ekimenak. 100 eta demokrazia zuzena arautzeko proposamenak ere egiten ari gara, besteak beste Donostiako udaletxean, non herri galdeketak arautzeko proposamena mai gainean jarri duen Juan Carlos Izagirrek zuzentzen duen ekipoak. Herri galdeketen atalean asko daukagu denok hobetzeko. Denok dugu zer hobetua. Baina aurrera pausoak ematen hasi behar dugu ja. Aste honetan egiten ari diren 3 herri galdeketa eta Zestoako herri galdeketaren iragarpena jauzi kualitatiboa dira zentzu horretan. Herri galdeketen inguruan eztabaida lasaia eman behar da.
Gipuzkoa eta nola ez Euskal Herri mailakoa. Herri galdeketak aurkari politikoaren aurkako arma gisa erabiltzeari utzi eta erakunde publiko guztien kudeaketan txertatzen hasi behar da. Hori da injustu, Gipuzkoako indar politikoei denei eskatzen dieguna, eskaintzen dieguna eta eskatzen dieguna. Gobernatzen ari garen eremuetan, herri galdeketak egiten hasi gaitezen, hasi daitezen. Akordio helburu gogoeta partekatua egitea. Herritarrek hori espero dute gugandik. Euren iritzi eta bozken ordezkariak garen neurrian, gai jakinetan, alderdikeriez gaindiko jarrera irekia izan, eta herritarrei hitza eta erabakia zuzen-zuzenean ematea. Pertsonen eta oinarrizko eskubideen kalterako aukerarik eskaini gabe. Zabaldu dezagun, demokrazia zuzenaren esparru publikoa. Todos y todas tenemos mucho que aprender en este terreno. Pero es necesario que empecemos a dar pasos para fomentar la democracia directa. Necesitamos un debate sosegado en torno a las consultas populares, tanto en Gipuzkoa como en Euskal Herria. Debemos de dejar de utilizarlas como arma arrojadiza contra el adversario e integrarlas en la gestión democrática de gobierno. Eso es precisamente lo que hoy demandamos y ofrecemos a todas las fuerzas políticas de Gipuzkoa. Utilicémoslas en todos los marcos de gobierno, pero siempre comprometiéndonos a respetar los resultados. De nada sirve exigir consultas populares si luego no se va a hacer caso del resultado. Norabide honetan, denok, salbuespenik gabe, asko egiteko dugula jakinda, bide amankomuna egiteko prestatasuna adierazi nahi dugu gaurkoan. Jar gaitezen herritarren nahiaren esanetara. Mila esker.